Egunon guztioi eta eskerrik asko gaur ona gerturatzeagatik. Bilbon agertzen gara gaur, Euskal preso politikoen senidekin batera, azaroaren 20rako deitu dugun mobilizaziorako deialdia zabaltzeko helburuarekin. Lehenik nik, Sonia Jacinto, Euskal Herria Bilduko antolakuntza zuzendaria, hitza hartuko dut mobilizazioaren inguruko irakurketa egiteko. Ostean, Olatz Iglesiasek hitz egingo du Euskal preso politikoen senideen izenean. Decía en euskara que hoy estamos aquí presentes representantes de Euskal Herria Bildu y varios familiares de presos políticos vascos y vascas, con el fin de animar a la comunidad independentista y de izquierdas a participar en la manifestación que hemos convocado para el 20 de noviembre. En primer lugar, tomaré la palabra yo, Sonia Jacinto, directora de organización de Euskal Herria Bildu, para exponer algunas ideas de cara a la manifestación. Posteriormente, tomará la palabra Olatz Iglesias en nombre de los familiares de los presos políticos aquí reunidos. Berdintasunean oinarritutako Euskal Herria askea erdiesteko helburuarekin, Bilboko kaleak ilusioz eta konpromisoz beteko ditugu azaroaren 20an. Hamarkadetan zehar, herri honek urrats garrantzitsuak eman ditu bide horretan. Eman diren urrats eta aurrerapen guztiak ez lirateke posible izango milaka eta milaka pertsonaren konpromiso eta mobilizaziorik gabe. Gaur gurekin daude, herri demokratiko bat lortzeko, mobilizatu diren eta mobilizatzen diren pertsona hoietako batzuk. Guztien eskubideak errespetatzearen alde, etengabeko lana egiten dutenak. Baita presoen eskubideak ere. Gaur ere, eskerrak eman nahi dizkiegu, gatazkaren ondorioak pairatzen dituzten eta oraindik pairatu dituzten eta oraindik pairatzen dituzten Euskal presoen senidei. Herri demokratikoa lortzeko egin duten eta egiten duten lan eskergagatik. Son los compromisos de la ciudadanía vasca quienes mueven el país. Sin compromisos no hay país. Y Euskal Herria Bildu también tiene unos compromisos claros con su pueblo. Euskal Herria Bildu tiene un programa claro para este país, cimentado en los amplios consensos existentes. Compromiso por el derecho a decidir, la justicia social, el ecologismo, el feminismo, el euskera y el antifascismo. Y también por una Euskal Herria democrática, donde se respeten todos los derechos de todas las personas. Nuestro compromiso para avanzar en la convivencia democrática es absoluto. Urte hauetan, urratsak egin ditugu bide horretan. Eman dugun urrats bakoitza, gatazkaren konponbidean inplikatutako eragileen eskutik egin dugu. 10 urte igaro dira aieteko adierazpena egin zenetik, 10 urte luze. Eta oraindik ez dira osorik bete nazioarteko komunitateak herri honi utzitako gomendioak. Aietetik 10 urtera, presoen auzia konpondu gabe dago oraindik. Hau ez du Euskal Herria Bilduk edo Euskal gizartearen gehiengoak bakarrik esaten. Aste honetan, jakin dugu, torturaren aurkako Europako batzordeak Espainiako estatuari eskatu diola Euskal presoei ezartzen zaizkien salbuespeneko legeekin eta araudiekin behingoz amaitzeko. Esan dugu eta berriro diot. Gatazkaren ondorio guztiak konpontzea, preso politikoen auzia konpontzea, lehentasunezkoa da Euskal Herria Bildurentzat. Euskal Herria Bildu dagoen tokian, atsedenik gabe lan egiten ari da horretarako. Baina gure lanak
Euskal Herritarren babesa eta bultzada behar du. Azaroaren 20an, Euskal Herritarrok, ezkerreko independentismoaren komunitatea osatzen duten pertsonek, beste aukera bat dute Euskal gizarteari eta estatuei mezu argi bat bidaltzeko. Euskal presoen auzia konpondu egin behar da. Salbuespeneko politikei amaiera eman behar zaie. Printzipio demokratiko argietan oinarritutako herriaren eraikuntzan aurrera egin behar da. Lo hemos dicho y lo repito. Resolver en su totalidad las consecuencias del conflicto, resolver la problemática de los presos políticos vascos y vascas, es prioritario para Euskal Herria Bildu. Allá donde está Euskal Herria Bildu, se trabaja sin descanso para ello. Pero nuestro trabajo necesita el apoyo y el empuje de la ciudadanía vasca. El 20 de noviembre, la ciudadanía vasca, las personas que conforman la comunidad del independentismo de izquierdas, tienen otra oportunidad para enviar un mensaje claro a la sociedad vasca y a los estados. La cuestión de las presas y presos políticos vascos debe resolverse cuanto antes. Hay que poner fin a las políticas de excepción. Hay que avanzar en la construcción de un país fundamentado en los principios democráticos. Azaroaren 20an Bilboko kaleetan behar zaituztegu. Presoen eskubideen alde, baina baita justizia sozialaren alde, erabakitzeko eskubidearen alde, feminismoaren alde, ekologismoaren alde, faxismoaren aurkako borrokaren alde, euskararen alde. Azaroaren 20an Bilboko kaleetan behar zaituztegu. Gu guztion eta gure konpromisoaren esku baitago, berdintasunean oinarritutako Euskal Herria askea erdiesteko bidean aurrera egitea. Eskerrik asko. Egunon, eskerrik asko urreratzeagatik. Los y las familiares de los presos y presas vascas que todavía en esta nueva fase histórica que vivimos en Euskal Herria seguimos teniendo que hacer cientos de kilómetros para poder ir a visitarlos, seguimos sufriendo cuarentenas que las cárceles imponen a nuestros familiares como consecuencia de la pandemia, zalantzarik gabe, eragile politiko, sozial eta erakunde desberdinen elkarlana izan da, herri mobilizazioarekin batera, Euskal presoen urruntze eta sakabanaketa indargabetzera bultzatu duena. Datorren azaroaren 20ko mobilizazioa konponbidean eta bizikidetzan aurrera egiteko eta denon eskubideak errespetatzeko planteatzen den zerbait da. Eta horregatik, jakin badakigulako herri honetan egin diren aurrerapenak asko eta ugariak direla, eta haien artean 3 hamarkada luze hauetan mantendu den salbuespenaren amaiera hasi dela, bat egiten dugu ekimen honekin guztiz eta gure babes osoa adierazten diogu manifestazioari. Porque aún queda mucho camino por recorrer, porque aún hay muchos pasos que dar. Porque sin ir más lejos, este pasado fin de semana, familiares de un preso han sufrido un percance en la carretera camino a Villabona, en Asturias. Afortunadamente no ha habido que lamentar daños graves, pero ya es inasumible, cuando se dan las condiciones adecuadas para no tener que viajar más allá de las prisiones vascas, que un centenar de presos y presas se encuentren aún en cárceles, en prisiones de la periferia. Presoak, haien espetxe ibilbide juridikoa egiten ari diren arren, oraindik lege arrunta ez zaie aplikatzen. 3. gradua eta espetxe baimen arruntak ukatzen zaizkie. 19 gaixotasun larriak dituzte. Eta beste hainbatek 70 urte baino gehiago. 35ek erbestean eta deportaturik jarraitzen dute gaur egun. 50 baino gehiagori, Frantzian betetako zigorraren zenbaketa ukatzen zaie. Eta dozenaka presori, 7/2003 legetik eratorritako eskutuko biziarteko kartzela zigorra ezarri nahi zaie. Tal y como ha quedado reflejado en el aniversario de la declaración de Aiete,
la sociedad vasca quiere, mayoritariamente, seguir avanzando hacia la convivencia, hacia la resolución. Desea que todos los sufrimientos relacionados con el conflicto sean reconocidos y considera que aún queda pendiente y que es un asunto que requiere inmediata resolución la cuestión de los presos y las presas vascas. Herri honek 11 mobilizazio egin izan ditu eskubideen alde. Eta mobilizatzen jarraitu behar dugu. Pasadan urriaren 23an Donostin batu ginen. Urtarrilaren 8an Bilboko kaleak beteko ditugu. Eta azaroaren 20an Euskal preso nagusia behingoz konpontzeko hitzordu inportante bat dugu eta gu han izango gara. Eskerrik asko.